Erakunde berezi bat gera, ze nahiz eta itxura, enpresa industrial baten itxura izan, formazio zentru bat gara. Goierri Eskolaren eskutik, gure ikaslegoari praktikak gurekin garatzeko aukera ematen diogu. Goierriko Ikaslan Fundazioak eskaintzen die bertan lanbide heziketatik etortzen dian dual formatuko ikasleei beraien praktikaldi osoa euskeraz garatzeko. Azkenean, kalidadea, eskaintzen dugun praktikaren kalidadea baita ere lotua dagolako, familia artekotasun batekin eta zuzenki, jaso behar duzun heziketa hori ama hizkuntzarekin lotura bat edukitzea. Eta hor, azkeneko hamarkada honetan, berebiziko lana egin duguna da, bertako baliabide guztiak, idatzizko baliabide guztiak, euskerara pasatu arte. Datorren euskaraldiek dakarrena ikusita, enpresetan euskaran erabilera bultzatzie, ariguneak sortzie euskaraz aritzeko guneak, eta guk jakinda gure ikasliek etorkizun oso oso hurbilien enpresa horietako arigunetako partaide izan zeike dela, pentsau genuen zeo zein beharra geneukela eskolako hizkuntza batzordeko kide bezala. Eta hola genbiltzela, Ingudea proiektuen berri izan gendun, eta behaiekin jarri ginen harremanetan. Azkenean Ingudea da, eskualde mailan Goierrin, sortutako, elkarte bat, pixkat, euskerien sustapena, bultzatzeko, lan munduan, ez. Honen guztien, asmoa bestiak beste da, zelan, arlo akademikotik lan mundura, trantsizio hori, euskerian presentzia, hor egotia, ez? Gure ikaslien oso portzentaje altu bat euskaldune da, eta ondorioz, etorkizuneko langileen portzentaje altu bate euskaldune izangoa. Holaxe, Ingudeako partaide dien enpresa desberdinekin bitau genituen, jardunaldi batea, eta horien artien Irizar, enpresa, Joseba etorri zitzaigun Irizarretik. Irizarren kontsideratzen dugu euskerak izen langile bat eta bere jardunean euskera erabiltzen duen langile batek balio erantsi bat daukola. Azkanin, harremanetan, ez? Harremanian, esaten modura. Irizar, Goierrin kokatzen da, hemen, zer normala eta naturala horik, euskeraz, harreman horrek sortzia, ez? Eta hor dago guk kontsideratzen dugu, balio erantsi bat dala. Eta nahi genuen pixkat hori bai transmitidu gaztiari, euren, euskeria, ze askotan dago, uste bat, nun, uste dan, euskeria, arlo akademikon bukatzen dala, ez? Eta ez, gu nahi dugu esan hemen langilek euskera baki kontutan hartuko jako. Eta hori kontratazioetan, kontutan edukitzen dan puntu bat da. Gaur egungo lan merkatuak langile euskaldunak eskatzen ditu, eta gu prest gaude.